Egunon guztioi eta ongi etorriak Aizpea Otegi, Errenteriko alkatea, Ereintza elkarteko kide eta artisauoi. Errenteriko Ereintza elkarteak egindako lan aparteko baten emaitza aurkezteko elkartu gara gaur hemen. Eta, atsegin handia da guretzako zue guztiok hemen, aldundian hartzea, gure kulturaren eta ondarearen alde horrenbeste lan egiten duen Ereintza elkarte hau ez. 1979 urtean, Ereintza elkarteak lehen euskal herriko artisautza azoka antolatu zuen, eta 39 azoka edizio antolatu eta gero gaur, artisautza azokaren ibilbidea eta historia jasotzen dituen webgune mamitsu eta sakona aurkeztera gatoz. Ereintza elkarteak egindako lan onari esker, artisautza azoka Euskal Herriko erreferente bihurtu zen, eta espazio bat izan zen non lanbide tradizionalek eta sormen garaikideak elkarrekin bat egiten zuten. Ondare hori orain digitalizatu eginda, eta nik esango nuke artisautza ez dela bakarrik eskulan bat, ez? Azkenean gure nortasun kulturalaren isla ere bada, gure sustraiekin lotura zuzena daukana eta baita ere aberastasun kultural eta ekonomikoaren iturria. Orain aurkezten dugun webgune honek, azokaren 39 edizioen ondarea jasotzen duen honek, omenaldi bat izan nahi du baita ere lanbide horiek bizirik mantendu dituzten pertsona guzti horientzat. Eta gu ere Gipuzkoako Foru Aldundi gisa batu egiten gara omenaldi horretara nola ez. Aldi berean, euskarri digitalean eta guztiontzako eskuragarri jarrita barkatu webgune hau baliabide bat izango da baita ere aurrerantzean ondare guzti hori belaunaldi berrietara hurbiltzeko eta duen garrantzia ere balioan jartzeko. Gainera, azpimarratu nahi dut baita ere horrelako ekimenek elkarte egintzaren garrantzia ere azalaratzen dutela, eta hori ere uste dut balioan jartzeko gauza bat dela, ez? Ereintza elkartea bezalako elkarteek egiten dezuten lan hori, uste dut gure kultura ezik, gure lurraldea, eta baita ere gure komunitarismo hori aberasten dutela. Komunitate sentimendua indartu egiten da, balio partekatuen eta baita ere proiektu kolektibo batzuen inguruan pertsonak elkartuz, eta uste dut elkarte egitzaren garrantzia eta konpromisoa ere horrelako ekimenek gogorazten digutela. Quiero poner en valor el esfuerzo y la dedicación que se recoge en la nueva página web dedicada a la Feria de Artesanía del País Vasco. Se recoge el legado de 39 ediciones y rinde homenaje al trabajo de más de 680 talleres artesanos, que no es poco. Un homenaje lleno de cariño a esos artesanos y a artesanas, a esos talleres que son parte de nuestra identidad y de nuestra cultura. Y también quiero subrayar la importancia del asociacionismo y el papel de Ereintza elkartea como ejemplo de dedicación colectiva que fortalece el territorio y también ese sentido de comunidad que es tan nuestro, ¿no? Beraz, mila esker Ereintza elkarteari, baita ere Errenteriko udalari, elkarrekin lanean jarraituko dugu artisautza gure kulturaren, historiaren eta nortasun kolektiboaren ezaugarri eta parte delako, oso garrantzitsua gainera, eta benetan lehen esan dudan bezala guretzako plazerra gaur zuekin hemen egotea, eta orain Andoniri emango diotitza, berak aurkeztuko digulako webgune hau. Andoni, nahi duzunean. Ederki, eskerrik asko. Egun on denoi, eskerrik asko gaur aurkezpen honetara etortzeagatik, bai artisabak, bai kazetariak, bai gobernantza diputatua, Irune, Berasaluze, Errenteriako alkatea, Aizpea Otegi, Artizaba Blanka, eta gerturatu zareten gainerako guztiak. Gaur, urte askotan Errenterian ospatu izantan Euskal Herriko eskulangintza azokaren webgune historikoa aurkeztuko dugu. Azoka hau Ereintza elkarteak antolatu zuen. Ereintza elkartea Errenteriako kultur elkarte bat da, eta bere helburua euskal kultura sustatzea da, bereziki euskal kultura herrikoia eta tradizionala. Horretarako kulturaren arlo ezberdina jorratzen ditu.
Euskal Herriko kulturaren adierazpide desberdinak landu eta bultzatu ditu, eta guzti horien artean eskulangintza. Eskulangintzaren bidez herri batek ohiturak, tradizioa eta historia gorde daitezke. Horregatik garrantzitsua da kultur ondarearen babesleku edo gordeilu bezala. Erintza elkarteak horrela ulertu du eskulangintza, zentzu etnografiko batean, baina baita ere etorkizuna izan dezan bultzatu beharreko aktibidade ekonomiko bezala. Lehenengo eskulangintza azoka 1979 urtean antolatu zen. Urte batzu lehenago, Erintza elkartea kulturazte bat antolatzen hasi zen Errenterian. Eta aste honen barruan, egun batean, artisau gutxi batzuk, 4 edo 5 artisau, jendaurrean erakusten zuten nola lan egiten zuten. Hau 2 urtetan egin zen, eta ikusirik arrakasta handia izan zuela, pentsatu zen eskulagintzaren inguruan zerbait antolatu zitekela, eskulagintzan zentratutako zerbait. Eta horrela, pentsatu zen, Durangoko azokaren eredua jarraituz, eskulangintza azoka bat antolatu zitekela. Horrela, 1979 urtean, lehen azoka antolatu zen. 3 eguneko azoka. Eta lehen azoka honetan, 16 artisau postu edo tailer izan ziren. Bigarren urterako, 30 artisau tailer izan ziren. Lan handia egin zen, artisauak aurkitzen eta azokara etortzeko animatzen. Gehienak beraien etxetatik kanpo ez duten beraien artisau lana egin. Pixkanaka artisau parte hartzaileen kopura gehitzen joan zen, eta adibidez, 1980 urtean jada 59 tailer izan ziren, edo 2000 urtean 65 tailer izan ziren. Azoka gutxienez 3 egun irauten zuen, baina gehienetan 4 egun eta urte batzuetan astebete ere bai. Azokak egoitza ezberdinak izan ditu, baina beti Errenterian ospatu da. Eta jende asko biltzen zuen. Errenteriatik kanpo, pertsona asko etortzen zen azoka ikustera ere. Giro polita sortzen zen azokaren inguruan, eta festa giroa izaten zen. Artisauak zuzenean lanean ikusteko aukera paregabea zen. Lehen gaia nola lantzen zuten, eta erabiltzen zituzten teknikak ikusi zitezkeen. Eta beraien lanaren emaitzak ere bai. Baina, 2017 urtean azken azoka ospatu zen. Guztira 39 edizio jarraian. Urte guzti hauetan denera, 180 artisautza tailer ezberdinek parte hartu zuten azokan. Ibilbide honetan, beti Gipuzkoako Aldundiaren eta Errenteriako udalaren laguntza izan dugu. Eta baitere Kutxa Fundazioarena. Eta aukera hau aprobetxatu nahi dut erakunde haueri gure esker ona adierazteko. Beraien laguntza oso garrantzitsua izan delako azoka hau aurrera eraman ahal izateko. Eta batez ere eskerrak parte hartu zuten artisau guztiei, gure kultur ondarearen zati bat gorde eta zaintzen dutelako. Eta azokaren bitartez guri ezagutzera eman zigutelako ondare hori. Eta baita ere, Erintza elkarteko artisautza lanean aritu diren kideri, egin duten lanarengatik urte guzti hauetan. Eta urte guzti hauetan jaso dugun informazioa orain aurkezten ari garen webgune honetan bildu dugu. Urte guzti hauetan informazioa jasotzen joan da, ordenatuz eta balioan jarri nahi izan dugu informazio hori. Guztira 2083 argazki, azokaren programak, katalogoak, kartelak, eta parte hartu duten 680 artisautza tailerren buruzko informazioa. Artisau hauek webgunean 13 sektore eta 105 subsektoretan daude banatuak. Guzti hori herritarren, erakunden eta gaian interesa dutenen eskura jarri nahi dugu, webgune honen bitartez. Eta, eskulagintzaz eta azokaz hitz egiteko gaur hemen Blanca Gómez de Segura daukagu, bera artisaua da, buztingilea, eta 15 urtetan parte hartu du Errenterian ospatu dan Euskal Herriko eskulagintza azokan. Eta, aurrera, Blanca. Eskerrik asko, gonbidapena gaitxik. Hainbeste urteetan, eta ni prestatutakoa,
berriz ere, etortze jataz burure hainbat historia, horrek kontatzen ez diren historiak oso politak izaten ziren. Baina, Andonik esan duena, zelako lan izaten zen, zelako zaila izaten zen jentea ateratzea gure txokoetatik. Artisauak egoten ginen gure txokoetan, eta ateratzea erakustera zer egiten gendune, hori zaila zen. Ni sasoi hartan izaten nintzen, orain argazkiak ikusten duten artean, izaten nintzen gaztiena. Eta sartutan nengoen gainera, mundu baten esjatena tokatzen, emakumea izateagaitik. Hasiko naz, benetazko idatzi dutenaz. Zer eragin izan du errentariko artisau azoka Euskal Herriko eskulangintza sektorean. Eta hasteko, ibilbide historiko txiki bat egingo dut. Ze 70ko hamarkadaren amaieratik aurrera kultur estan eder bat egon zan Euskal Herrian. Dano dakigu, izen zala momento bat oso importantea gure kultura eta gure nortasuna berriro finkatzeko. Musikan, dantzan, arte eszenikoetan, euskaran, eta baita ere ikusten genuen artisautza eta ofizioak gure kulturaren parte importantea izaten zirela. Benetan, ni mundu horretan sartu nintzen, konpromiso eta responsabilidadeen gaitik. Jo nintzen, artesano zahar baten gana, ikesteko buztingintza, eta 32 urte pasatu ondoren, ez da bakarrik buztingintza rekuperatu, baizik eta edifizio bat, sortu gendule museo bat, eta gainera eskola bat sortu dugu. Bukaeran esango dut zuet, zen sensazioa daukat orain. Aurren beste esfuerzo egin da gero, ondinoik gauzak egiteko dagoz. Gu ametsa haietatik gatoz, estanda kultural haietatik, erintza elkarteak Euskal Herriko lehen artisautza azoka antolatu zuenean errenterian, lortu zenuen zita importante bat urterokoa hainbat milaka pertsonentzat. Are kolak egoten ziela ba, sartzekotan, lehen aizpeak esate ban, bera bebai saltzen egoten zala harrera, ez? Sartzeko. Eta guan barruan zain, aberria, zabaltzen zirela ateak, goizeko 8:00 gure kableak lotzen, gure argiak ipintzen, hori zeten zan lana. Etxetik urten, goizeko 6:00, etorri onarte, prestatu dana, eta beti izaten ginen ibiltariak, ez zegoen toki bat finko. Orain kalean, gero karpapean, gero niesen bastante satarra, zegoela, por cierto, hasieran, eta abarrez, eta sensazio hori daukat. Nire bizitza horrela izan da beti. Horregaitik momentu baten zanean, hemen dikurten, eta lortu neban nire txokoa, porque aspertutan nengoen beti ibiltaria izaten. Zein zan, eta hau erderaz esango dut, gure situazioa, sasoi hartan, eskulangilearenak. Pues fijaros, en 1985 la competencia de artesanía pasó del gobierno vasco a las diputaciones por la Ley de Territorios Históricos, en el 85. Surgió entonces la necesidad de profesionalizar los talleres artesanales y nos encontramos con falta de recursos y apoyos. Administrativamente, cada territorio histórico aplicaba su norma al sector. Incluso se gestionaba la artesanía desde departamentos diferentes. Estoy hablando del 85. Y el diálogo entre los departamentos de las diferentes diputaciones no existía. Las actividades artesanales tienen un carácter cultural, pero también son agentes económicos que necesitan maquinaria, talleres adecuados. Necesitábamos recursos económicos y una normativa adaptada y común que no existía.
El movimiento asociativo surgió en los años 90 de asociaciones de artesanos y se crearon 1 o 2 asociaciones en cada provincia. Berriz ere, no estábamos juntos. En 2003-2004, kostau jata hau egitea, ze begiratzen duzu atzera eta tristura sartze jata, porque ez dugu horiendik lortu behar genduna. 2003-2004, con el Plan Vasco de la Cultura del Gobierno Vasco, se impulsó una gran reflexión intersectorial, global y transversal. A mí me tocó hacer la ponencia Artesanía dentro de industrias culturales. Tampoco fue fácil. Pero había una persona que era de Rentería, que se llamaba Josean Arbeláez, que murió en 2009 y que quería recordarle aquí, porque me metió en esa. Pues haces la ponencia Artesanía. Yo artesana soy. No tenía por qué saber hacer una ponencia. Y la hicimos. Y conseguimos juntar a montones de personas con ilusión, sin peleas. Estaba la Esprit, estábamos todos. Parecía por fin que íbamos a ir todos a confluir en el final de una normativa común para la artesanía en el País Vasco. Pues no. Lo único que conseguimos fue que se armonizara, de alguna manera empezamos a conseguir que hablaran las diputaciones entre ellas y nos dijeron que iban hacia la normalización, armonización. Bueno, tardó muchísimo tiempo en aquello empezar a caminar y además, solo por daros los datos de que no se caminó rápido. Fijaros, en el 88, Diputación de Vizcaya hizo el primer registro de artesanos y yo todavía estaba en Marquina. Con el registro de artesanos, bildur bat sartu jaku pentsaten gendun adiós. Hasiko die kontrolatzen eta ja akabo hementxe. Baina ez, registro horrekin sartu ben ya en el 90 artesauak en el Departamento de Promoción y Desarrollo. Y ahí había dinero. Es que kulturan ez zegoen dirurik. Kulturan bakarrik emoten dozkuen dirua folletoak egiteko. Dagu makinak behar gendu. Orduan, bueno, pues Bizkaian hasi zan bide horretatik en el 90. En 1996, en Guipúzcoa se hizo una regulación del sector, una nueva regulación, y pasaron de cultura a economía y turismo. Tampoco hablaban, euren artean, Pues hasta el 2013, en Araba, no pasaron de cultura a promoción económica. Orduan, no había diálogo. Orduan, bakoitza egiten zuen alzuena, nahi zuena, baina no había visión de conjunto. Hori esan duguna, el valor de los artesanos, eta zelako importantea dire aktibidade horrek ez bakarrik objektuak, baizik eta bizimoduak herri kultura baten. Bueno, ez naz galdu. Zer gertatzen da gaur egun? Pues hemos llegado a una situación de la casi desaparición de los oficios tradicionales, porque ha habido una falta de previsión terrible. El antropólogo nagoratzen izan, Sorondo, zelan zan, esaten zuen, a cada artesano hay que ponerle una persona que vaya aprendiendo al lado. Porque sasoi hartan egiten zuena kutxak edo egiten zuena talla, egiten zuena soplao, arias con el soplao del vidrio. Todos aquellos estaban desapareciendo, pero es que ikusten gendun, ni gaztean itzen sasoi hartan. Y les veíamos cuánto tiempo más van a durar. Y no había visión, no había visión. Así que, bueno, pues gaur egun arte llegatu gara, hori, con esa deficiencia, eta casi la desaparición de los oficios tradicionales.
ailegatu zen la globalizazion baita ere ala artesanía, eta kasu horretan zuek ere, erintzak eta artesau azoka antolatzen zituztenak konturatu zinen zer gertatzen zen, produktuak gero eta, igual kalidade gutxiago eta identidade bat erez. Hori da, ez como que globalizazioa egiten da, eta egoten zen bizuteria asko, egoten ziren beste gauza asko, baina benetazko ofizioak, ofizio baten dago jakinduria, dago zientzia, dago, eta hori transmisio hori ez da egin. Eta gero gertatu jaku beste gauza bat, eta da, que las administraciones han generado obligaciones fiscales y burocráticas a saco, son cada vez más complejas, eta no se tiene en cuenta, porque nunca se ha hecho la intención, creo, de adaptar las normas a un taller que es generalmente de una sola persona, que tiene que hacer investigación, buscar mercados, se relaciona con los proveedores y con los clientes, gestiona sus cuentas y además y sobre todo produce objetos de gran belleza, pero que tiene que sacarles rentabilidad. ¿Y eso cómo se hace? Pues sin dormir, pues tampoco, no te llega. Así que la viabilidad es casi imposible. Esa es la realidad. Espero dut dena hain azkar doanez, laster gazte batzuek berriro eskuzko edertasunaren sortzaileak nahi izango direla. Espero dut. Guk ere, garai hartan egin genduen bezala, desagertutako lanbideak berreskuratuz, eta euren eskuenetan egongo da, baina lagundu bir jakue. Gu geu, gure museotik, unibertsitateekin gaude ja proiektu batean orain dela 10 urtetik ona, eta onartzen dugu arte ederretik eta gero del máster de cerámica, onartzen dugu ikasleak urtero praktikak egiteko. Egia esan da, hurbilketa hori izen da fundamentala, beti esaten gendun nun dago unibertsitatea, en la nube. Eta lortu dugu pixka bat mundu akademiko hori gerturatzea eskuzko mundura, porque ez gara aurkakuak, eta poliki bide bat berriro zabaltzen ari da. Bueno, bukatzeko, quiero daros las gracias al equipo de empeñistas incansables, Jon, Kepa y todos los miembros de Ereintza Elkartea, que habéis hecho posible este proyecto. Proiektu hau importante izango da, porque gaur egun momento baten, agertzen da bat edo bat, interesa jakiteko zer gertatzen zen, gutxienez ikerlanak egiteko. Eta, hain ordenatuta daukezuen lana, universitarioentzat errestasun handia izango da. Nork nahiko du jorratu burnia, edo egurra, edo guztingintza. Errestu duzue lana, y me alegra de haberos conocido, me alegro que he colaborado con vosotros. Me enorgullece haber podido compartir con todas aquellas personas que eran mayores que nosotros y que nos enseñaron tanto. Carmelo Boneta, cuando finalizar la feria, cogía la ocarina y nos hacía cantar a todos. O el tonelero que estaba allí dando dimbi damba, que nos mataba a ruidos, pero que luego en la trastienda tenía los choricicos y hacíamos el amaiquetaco. Todo eso era súper bonito. Gracias a vuestro esfuerzo. La Feria de Artesanía fue para los y las artesanas un lugar de encuentro, motivación, intercambio de conocimiento, generadora de nuevos desarrollos e impulsora de nuevos objetivos. Esto es lo que significó. Sasoi hartan eta 30, 39 edizioetan hori da signifikatu duena la Feria de Artesanía.
errenterikoa. Uste dut nire esker honetan, jasotzen dudala azokatik pasa garen 100 artisauen sentimentua. Eta baita ere, urteroko azokaren zain zeuden milaka eta milaka bisitariak urteko azoka lagunekin itzordua izaten zelako, eta bertan arnasten zen giro eta energiaz gozatzeko etorten ziela. Suposatzen dut errenteria galdu duela xarma ura, ambiente ura. Beteko duzu ez beste gauza batzuekin, baina ni neu, faltan topatzen dut. Eskerrik asko, danei. Bueno, egunon guztioi. Aurkeztuko duzu? Ados, markatu. Bueno, eskerrik asko, Blanca. Oso erreflexio interesantea egin duzu. Eta, bueno, espero dut webgune honek ere balio izan dezala horrelako erreflexioak bultzatzeko artisautzaren inguruan, ezta? Hor, atzean jarri dugu, azokan, Blankara azaltzen den argazkia, horren dela, 2000 urtean, hor, ezkerretik hasita bigarrena, hemen ere bai, 2000 urtean, bai, hemen, eta hemen 2005 urtean, han, estanean, ere, 2005 urtean ere, ez. Hau da, webgunean jasotzen diren gauzak, ez da? Orain pixka bat, webgunean ibiliko gara ikusteko nolakoa da webgunea eta zer informazio jasotzen duen, ez da? Saiatu gara webgunea erraza izaten bertan nabigatzeko, ez da? Hau dugu aurkezpen horria, eta gero webgunean ibiltzeko bi koordenada daude. Alde batetik azoka eta bestetik artisauak. Orduan, informazioa horren bitartez bilatu dezakegu. Bueno, azoken bitartez azten bagera, sartzen gara azoka, eta hemen ditugu errenterian ospatu ziren 39 edizioak. Hemen daude guztiak, bakoitza bere kartelarekin, ez da? Eta klikatuz, kartel bakoitzaren gainean sartu gintezke urte horretako azokan. Horrela, lehenengo azokan sartzen bagera, 1979koan, lehenengo edizioa, hemen daukagu kartela, nahi duena deskargatu dezake ere, kartela. Gero daukagu programa, dena eskaneatua, eta hemen dago egitaraua. Lehenengo urteko edizioaren egitaraua. Esan dugun bezala 16 artisau izan ziren lehenengo edizioan. Eta hor azaltzen da, egitaraua, artisauaz aparte, musika ekitaldiak izan ziren, txistularia, dultzaineroak, eta baita ere katalogoa. Hemen daukagu katalogoa, non esplikatzen den urte horretan izan ziren artisau guztiak, bakoitzak ze lehengaiarekin lan egiten duen, ze sektorean lan egiten duen, eta sektore horren inguruko informazioa, ezta? Eta artisau bakoitzari buruzko informazioa. Dena, ikusten duzuen bezala, digitalizatzeko lan izugarria egin da guzti hau dena eskaneatzen eta digitalizatzen, orain webgunean egoteko, ezta? Eta hemen dugu, informazio hau oso interesantea da, ez? Hemen ikusten dugu artisau bakoitza den datoak eta
egiten duen lana sektorearen informazioa, ez da? Oso, da, ikusi katalogo hauek, 79ko katalogoa, ze interesantea, eta gero, hemen daukagu, urte horretan parte hartu zuten artisau guztiak, han egon ziren tailer guztiak. Orduan, begira, bat aukeratzen badegu eta klikatu, bere informazioa daukagu, hau Julio Irigoyen Galarza, hau 5 urtetan egontzan, azokan, eta zurarekin lan egiten zuen, abere guztaiak egiten zituen, eta hemen daukagu bere argazkian gainean jartzen bagerak, klikatu eta ikusten dugu artisau honen argazkiak. Argazki bakoitzean ere bian azaltzen da ze urtekoa dan argazkia. Hemen ikusten dugu Errenterian Foru Plazan, nola ari dan, lanean, hau lehenengo edizioa da, Eta hau ja, 83ko edizioan. Ez, ederki. Horrela, artisau bakoitzaren informazioa daukagu. Eta era berean, berun joaten bagera, edizio hortako argazkia ditugu. Kasu honetan, lehenengo edizioan, 156 argazki dira guztira guzten dut, eta habe dira argazki guztiak, hemen, adibidez, klikatu daiteke argazkia, hau ikusten da Errenteriako Foru Plazan, edo Senpelar Plaza ezagutzen dugun bezala, lehenengo edizioan, oso argazki polita da, ikuspegi orokor batekin, hor ikusten da nola artizabak lanean ari diran, esi batekin babestuta, eta jendia esiaren bestaldean hor bertan ikusten. Hori izan da Errenterian antolatu den Euskal Herriko azokaren berezitasun handiena. Artizabak bertan lana egiten zutela, eta jendeak bertan lanean ikusteko aukera zuela. Ez zala artizautza produktuen salmenta uz bat, baizik lanean bertan ikusteko aukera. Eta askotan jende gazteak ezagutzen ez zituen lanak, produktuak, han bertan ezagutzeko aukera, ezta? Ni ere goratzen naiz oso gaztetxoan itzan, eta hori izaten zen, han arratzalde osoa, han pasatzen nuen, begira, nola egurrarekin lana egiten zuten, bestea burniarekin zutan, lanean, golpeka, zan, beste batzuk eunarekin lanean, bestela ikusten ez zenitun gauzak, eta gaina ezagutzen ez zenitun gauzak, han ikusten zenitun bertan, eta horrek eraberean, ezagutzera eramaten gaitu, nola bizitu izan dan hemen Euskal Herrian, eta horrek bere balioa dauka, hori da gure altxorra, lehen, Blankak esan duen bezala, gaur egungo globalizazioan, artizautzan ere, globalizazioa sartzen ari da, eta suposatzen dut, berdintzazunak pixkanaka murgiltzen eta galtzen joaten direla globaltasun horretan, Eta guk herriaren nortasuna mantentzeko ondarea ere mantendu behar da, eta artizautzak mantentzen ditu, balore horiek. Hemen bertan, hori da, jendea lanean, hau izan zen lehenengo edizioa. Eta horrela sartu gara urte bakoitzean, dugu aukera sartzeko, sartu gara 79an, hau adibidez, sartuko gara beste batean, 82an, hemen ikusten da, lekuz aldatu zen, esan Foru Plazan egin, manta fabrikan egin zen, hemen berdin daukagu urte horretako programa, eskaneatua, ze artizau etorri ziren, eta egun bakoitzean, urte honetan,
ikusten da, etorri zian artizau guztiak, bueno, hori dugu programa eta katalogoa. Katalogoan ja detaile gehiagorekin deskribatzen da artizau bakoitzaren informazioa eta lantzen duten lanaren deskribapen bat, ez da hau, oso katalogo hauek oso dokumentu interesantea dira, oso informazio asko jasotzen dutelako, ez da, nola lan egiten dan, lehen gai horiekin, bueno, hor dago hori dena, eta lehen esan dugun bezala, berrio artizauak, edozein artizautan klikatu dezakegu, eta sartuko gineke, artizau horretan, eta beraren informazioa daukagu, artizau hau, adibidez, 3 urtetan etorri zan, eta kasu honetan bere argazki bakarra daukagu. Claro, batzuk argazki asko dituzte, beste batzuk argazki bakarra, segun. Artizau hau, Miguel Larretxe Iparragirre, 1980 urtean, hemen ikusten dugu elanean. Bueno, hau, horrela, sartu gintezke, azoketan urtez urte. Eta esan dudan bezala, beste kriterioa, informazioa bilatzeko beste kriterioa artizauen bitartez da. Klikatu ezkero hemen artizautan, hemen daukagu artizau guztien, artizau tailer guztien zerrenda. 680 esan deguna. Hemen daukagu orden, alfabetu ordenean denak, eta, bueno, bat klikatu ezkero, hau xebera, desartu, estudio textil, hau da, Iruñekoa, eta haue, 7 urtetan etorri ziran, hor ikusten da 7 urtetan etorri ziran, eta, bueno, beraien kasuan ere, argazki bakarra daukagu. Hau da. Ederki. Eta horrela, daukagu 680 tailerrak orden alfabetikoan, hemen, eta klikatu sartu gintezke bakoitzaren informazioan. Bilatzeko beste aukera bada, orden alfabetiko izan beharrean, hemen, sektoreak, esan dut, 13 sektore direla, eta 105 zu sektore. Horran, bakoitzean sartu ezkero, bueno, edo zein, orban hemen, azalduko zaizkigu, zuk sektore hortan dauden artizauak. Kasu honetan, 4 artizau dira, klikatu dudan azpisektore honetan, beira, grabatua eta tailatua. Eta gero, lehen esan dugun bezala, bakoitza zapaldu ezkero, daukagu artizau bakoitzan informazioa. Orduan, hau da, era xumean esplikatuz nabigatzeko aukera, ez da? Azokaren bitartez, edo bestela artizauaren bitartez. Eta artizauak ditugu orden alfabetikoan, edo sektore eta azpisektoren bitartez bilatu ditzazkegu. Edo izena jakinezkero, baita ere hemen bilatzeko txune honetan, sartu ezkero, izena sartu eta bilatuko genduke zein dan artizaua. Eta, hola, oso azaletik esplikatuz, hau izango litzake hemen webguneak jasotzen duena. Bueno, espero. Nik uste dut honekin argi ikusten dela, gutxi gora bera ikusi dezutela, zer dan, hemen harria adibidez, sektorea eta azpisektorea argintza, bilatu emango dugu, eta sektore hemen izan ziren artizauen zerrenda. Gero, ikusi dugun bezala, nahi dugunan gainean klikatu eta sartzen gara artizau horren informazioan, ze urtetan egondan eta bere argazkiak. Bueno, eta hau da, webguneak jasotzen duena. Azokari buruzko informazioak, kartelak, programak, katalogoak, batez de katalogoak oso interesanteak, hor jasotzen dalako informazio guztia,
egiten duten lanari buruz, eta gero artisau bakoitzaren informazioa aurkitu daitekela alfabetikoki edo sektore eta azpisektoren bitartez. Eta, bueno, hori da dena. Espero dut, jendearentzat interesante izatea. Eta, berki, aizpea. Zerbait ezan nahi baldin baduzu orain. Bai, bitz, baino ez, alde batetik esatea plazerra dela. Mai honetan egotea, diputatuarekin batera, baino baita Ereintza elkartearen izenean Andoni, eta urteetan artisautza azokatik, eskulangintza azokatik pasatako artisauen izenean, Blanka hemen alboan edukitzea, esan plazerra da. Nik uste dut, transmititu dela, ez? Baina oso kutxuna izan da, eskulangintza azoka errenteriarrentzat, eta niretzat ere oso ekimen kutxuna izan da, 79an nik 5 urte nituen, eta beraz, esango nuke nire haurtzaro eta gaztaro guztia akonpainatu duen ekimen bat izan dela, eta egia esan artisautza edo eskulangintza azoka deitzen genion guk orduan, eskulangintza azoka beti antolatzen zan maiatzaren batarekin, eta uste dut errenteriar guztiak egoten ginela zitaren zai, eskulangintza azokaren edizio berri bat ikusteko, ez? Guretzako oso ederra zalako, hain justu hemen balioan jarri den gauza bat, ez? Zuek lanean ikustea, zuek jardunean ikustea, oso gauza interesgarria izan dalako, aur baten edo gazte baten begiradatik, eta seguraski heldu guztion begiradatik, baina bereziki esango nuke aur eta gazte bezala, gure begiradatik, deskubrimendu gutxea zala, zuen postu bakoitzetik pasatzea, ez? Eta, zentzu horretan nik goraipatu nahiko nuke, 79an Ereintza elkarteko kide zeinatenok izan zenuten bizioa, nolabait tradizioarekin, ez? Eta tradizionala zen hori guztia modernitatearekin lotzeko eduki zenuten bizioa, eta gainera gurea bezalako testuinguru urbano batekin lotuz, ez? Errenteria oso testuinguru urbanoa zelako 79an, eta uste dut horregontzala bizio bat, ez? Artisautza, tradizioa, modernotasunarekin lotzekoa, eta gero esango nuke baita, legatua handia dela. Behar badazuek ez duzue ikuspegi hori edukiko, baina nik uste dut errenteria eta artisautza estuki lotuta daudela eta lotuta geratu direla 79tik 2017 arte egin diran artisautza edo eskulangintza azoka horiengatik guztiengatik, ez? Esango nuke hori errenteria eta artisautza indibisibleak edo banaezinak direla, eta hori behar bada intangiblea da, baina legatu horrek badauka tangibilidadea ere, ez? Eta nik gaur egun guztinak zentroa bezalako ekipamendu bat errenterian edukitzea, kultur sormen industriei lotuta, baina artisautzaren bereizgarriarekin hori zuzenki lotzen dut eskulangintza azokarekin eta Ereintzak eta zuek artisauek urteetan egindako lanarekin. Eta bestetik, arrakasta handixeagoarekin edo gutxiagorekin, nolabait errenteriako alde zaharra artisau auzo bezala, ez? Signifikatu nahi izateko eman diren urratsak ere, urteetan egindako lan horrekin lotzen dut, ez? Beraz, uste dut asko geratzen dela, artisautza azoka galdu dugu, baina uste dut legatu handi bat geratu zaigula eta bideak, nolabait artisautzari lotutako bideak errenteriaren aldetik jarraitzen duela. Eta uste dut hori oso balioan jartzekoa dela. Eta uste dut honek webguneak ekarpena egiten diola horri guztiari, ez? Zeren, gauza bat da gure buruetan zer geratu den, gure bizi esperientziatan zer geratu den, baina uste dut, sareetan errenteriako artisautza azokari buruz jakin nahi duenarentzat, horrelako informazio banku garrantzitsu bat edukitzea, uste dut oso gauza importantea dela, esango nuke gaur egun ezinbestekoa, eta zentzu horretan, uste dut sekulako lana egin dezuela, eta Aldundiaren babesa oso balioan jartzekoa dela, ez? Eta, zorionak egindako lanarengatik eta eskerrak ematea, eskerrik asko.
Ba, oso ondo, holaxe bukatutzat emango genuke, gaurko prentxaurrekoa, nire aldetik guztioi eskerrak eman, benetan horrelakoak ikusita ulertzen da pertsona askoren konpromisoa elkarte egintzarekin, 79tik ona holako artxiboa eukitzea bakarrik iruditzen zait sekulako lana eta konpromisoaren emaitza dela. Horrek esan nahi du, benetan gogoz egindako lan bat dela, bestela askotan gauzak galdu egiten dira, eta gero gauzak galtzen badia horrelako legatu bat eukitzea ezinezkoa da. Beraz, uste dut zuen elkartearentzat benetan zorionak, uste dut horrelako legatua Aizpak esan duen bezala ordainezina dela, artisauei noski zorionak baita ere urte hauetan egindako lana eta borroka horregatik baita ere. Eta, espero dezagun etorkizunean ere norbaitek jarraitzea zuek orain arte egindako lan hori, zaila izan arren, eta gure aldetik benetan plazer bat izan da zuek guztiok hemen eukitzea, eta eskerrik asko.